Hezkuntza jendartearen funtsezko tresna da. Zein da bete behar duen papera? Hezkuntzak bete behar duen papera iburuz jo. Kuriosua da ez dala, zeini galdetzen diogun horren arabera nola aldatuko litzateken erantzuna. Esatzen dut, bueno, prinsipioz, ba, segurazki nazio estatuek, ba, ez, bere estatukuo edo bizirauteko edo iraunkortzeko edo sortu duten tresna dela erran daiteke. Orai, hortik eta, bueno, kritika zorrotzagoko batzuk erranen dute, kontrol tresna badela, ez, egitura kontrolerako egitura badela, ba, ilitxek edo, bueno, euskal ozen batek, ez, baina, bueno, horretaz gain hezkuntza, bueno, badira ez, bertze tradizio bat, uste duena hezkuntza ba, eraldaketarako eta tresna garrantzitsua dela, kulturaren transmisiorako, hizkuntzaren erako eta bar, eta pesatze dugu hortan kokatuko, ez, kokatuko ginatekela, eta beraz hoi ez, ba, pentsamendu kritikoa sustatzeko, kulturaren transmisiorako, eta zentzu horretan garrantzitsua, tresna garrantzitsua da ez, hezkuntza. Nik uste dut gu baino eki behar ba soziologoek errango luketela, ez? Hezkuntza zertara, ze helburu duen hezkuntzak, ez? Azken finean gaur egungo gazteak biharko gizartera edo jendartera prestatzeko rola izan beharko luke hezkuntzak. Eta gero zuk arraiten zenuena, ez? Nola ze tresna erabiltzen den edo ze asmo diren inguruan, ba ondorio ezberdina izan daiteke, ez? Eta nik uste dut horre hezkuntzan importantena behar hezkuntza komunitatea dela, bai irakasleak, bai ikasleak, burasoak, oso importanteak, eta gero inguruan dagoen administrazioa, edo nola antolatzen den hezkuntza hori, ba horrek ba bere importantzia du, bai ahalei begira, bai programei begira, eta uste dut ba, guzi horrek jokatzen duela azkenen dugun hezkuntzan eta nahi dugun hezkuntzan. Bai, gainera igual begiratzen diogu bati bat ez dela hezkuntza formalari, ez, baina hezkuntza solasten garenean, ez, formala eta informala, eta bueno, hor, beraz hezkuntza segurazki herri oso baten ardura da, ez, komunitate horretatik abiatuta biztan da.